Ongi etorri, beste behin ere albiste bildumarekin hasiko gara. Ultraeskuinaren provokazioaren aurrean erantzun antifaxista, Vox alderdi faxistak Iruñeko Arrotxape auzoan informazio mahai bat jartzeko asmoa iragarri zuen eta kaleetan faxistarik nahi ez duen langile auzo anitz baten gaitzespenarekin egin dute topo. Adi. Minbiziaren aurkako nazioarteko eguna da gaurkoa, adi analisiari. Minbiziaren nazioarteko eguna da otsailaren 4, milaka pertsonek jasoi duten minbiziaren diagnostikoa eta une aski zaila izaten da diagnostikoaren jakinarazpena. Duela urte batzuk diagnostikatu zioten Chris Marcosin minbizia, Timo Madukrisek ohikoa ez den minbizi mota bat. Bere esperientzia pertsonala kontatu digu. 54 urterekin, ohikoa ez den minbizia diagnostikatu zidaten Timoma. Geroztik nire kinkana pertsonala hasi zen, bai fizikoki eta baita emozionalki ere. Nik berria edo minbiziaren berriaren susmoa ambulategian jaso nuen. Ara jo nuen ni, hasi nintzen sentitzen oso nekatua. Hasieran ez nion garrantzitsurik eman, aurrak nire semea txikiak zirelako eta lan egiten ari nintzelako, eta errua bota nion pixka bat egoerari, pentsatu nuen, aurrerago nekea poliki-poliki jungo da desagertzen, Baina, egoera hori luzatu zen denbora eta erabaki nun medikoaren gara jutza. Han frogak egiten, radiografia batean, ikusi zuten zerbait zegoela, birika eta bihotzen artean, eta bidali ninduten zuzen ospitalera froga gehiago egiteko, Espainiako Onkologia Medikoko Elkarteak emandako datuen arabera gizonek 40%ko arriskua dute minbizia izateko jaio eta 80 urte betera arte, eta emakumeek 27%koa. Adinak aurrera egin ahala, arriskua nabarmen handitzen da. Gaur egun tumoreak dira heriotza kausa nagusia, eta 2020an hegoaldeko heriotzen laurdenak minbiziaren ondorio izan ziren. Guztira 7.811 heriotza Espainiako Estatistika Institutuaren arabera. Hala ere, Iker Badiola, EHUko medikuntza eta erizaintza fakultateko irakasle eta ikertzaileak egun minbizi mota asko sendatu egiten direla adierazi du. Lehenengo gauza pazienteak beldurra, horren aurrean beldurra izaten du, sarri askotan lotzen dugulako heriotzarekin. Baina bestalde egia esan gaur egunean minbizi mota asko eta asko osatzeko gai gara, eta batez ere minbizi primarioak deitzen ditugunak. Hau da, primarioa da minbizi bat organo baten sortzen denean eta hor hazkuntza bat ematen denean, eta mugatzen denean organo horretan haztera. Horren aurrean badaukagu, minbizi horrek badauka nolabait kasu askotan metastasia sortzeko gaitasuna. Eta metastasia da sortu den organotik beste organo batera bidaiatzeko gaitasuna duenean. Eta hori bai esan dezakegu gaur egunean prozesu oso hilkorra dela eta ez daukagula hainbeste tratamendu eraginkorrik metastasiaren aurrean. Baina bestalde, bai garatu ditugu diagnostiko tresna oso egokiak, metastasia sortu aurretik tumore horiek detektatzeko, diagnostikatzeko eta zabaldu aurretik tratatzeko eta nolabait osatzeko.
Gorputzeko atalen bat gaixoak hartuta izatea baino gehiago da minbizia, zelula errebelde bat baino gehiago da, egungo medikuntzaren erronka garrantzitsuenetarikoa da eta baita heriotzaren kausa nagusia ere. Minbizia esatea baino minbiziak esatea izango litzateke zuzenagoa, ezta? Minbizia hainbat gaixotasunez eratuta dagoen gaixotasun multzoa da, eta guztiek amankomunean dute ezaugarri bat. Hau da, gure zelulak gaiztotzen direla eta gure zelulak kontrola galtzen dutela. Eta kontrol galera horretan, minbizi zelula batetik hainbat zelula sortzen dira, masa bat esango genukena, tumore moduan ezagutzen duguna, eta tumore horrek inguruan harrapatzen dituen, bere hazkuntza prozesuan inguruan harrapatzen dituen beste ehun batzuk suntsitu egiten ditu, eta horrek dakar bere gaiztotzea. Minbiziaren sorrera saihestu nahian zalantza sortzen da. Zer egin dezakegu minbizia prebenitzeko? Arrisku faktorei dagokionez gure bizimoduarekin loturiko ohituretan jarri du arreta Badiolak. Arrisku faktoren artean hemen zentzu komuna, ezta? Edo danok gutxi gora bera dakizkigun arrisku faktoreak daude. Dinot gure bizi moduarekin lotuta daudenak. Eta hor, esan dezakegu, egokia ez den elikadura bat, erretzea, izan daiteke beste arrisku faktore garrantzitsu bat. Gaur egunean daramagun bizi modu estresantea ere hor sartu genezake. Arrisku faktoreen artean erretzeko ohitura gailendu du Badiolak, gizonezko gaztengan jarri du arreta eta gizarte bezala erronka zaila dela aitortu du. Erretzeko ohitura hori, ezta? Erretzaileak izugarrizko arriskua izaten dute biriketako minbizia pairatzeko, eta hori neurri handi batean gure gizartearen eskuetan dagoen erronka bada, eta momentuz esango nuke ez garela gai erronka horri aurre egiteko. Gizarte garatuetan oraindik ere estatistikei begiratzen baldin baditugu, badaukagu hor 25 eta 34 urteko adintarte horretan, gizonezkoak 30%ak erretzeko ohitura du eta emakumezkoak 22%. Hau da, 3 bat ari gara esaten, eta adintarte oso gaztean, gaur egunean suposatzen da informazio asko daukan belaunaldi bat dela, baina hala eta ere gizarte moduan ez gara gai erronka horri aurre egiteko, eta nolabait tabakoa gure gizartetik baztertzeko eta gure bizitzatik aldentzeko. Ikuspegi profesionaletik minbiziari aurre egiteko aurrerapen handiak egin direla jakinarazi du eta etorkizuneko erronketan jarri du fokua. Diagnostikoan, eta hau esango nuke gehiago ikuspegi profesional batetik, diagnostikoan asko aurreratu dugu, gero eta tumore txikiagoak eta hasiera fasean ikusteko gai gara, eta horrek laguntzen digu aurretiaz gaixotasuna zabaldu baino lehen horri aurre egiten eta nahiko eraginkorrak izaten, baina falta zaiguna eta etorkizuneko erronka izango da tratamenduak behin gaixotasuna zabalduta dagoen nerako tratamendu eraginkorragoak, gaur egunean dauzkagunak baino eraginkorragoak. Krisek aldiz, minbiziaren aurkako elkarteen konplizitate eta magia goraipatu ditu. Azken tratamenduarekin, immunoterapiarekin, elkarte bat ezagutzeko aukera izan nun, izan inurri elkartean. Eta, egia esan, lehenengo momentutik, hasieran kostatu zitzaidan hurbiltzea, onartu behar dut, beldurra dituelako, ez dakit ze ekarpena, ez dakit esatiko aukera nuen nik egiteko elkarteari, eta zer ekarpena egingo zidaten niri, hasieran ez nekien, eta beldurrak eta zalantza hori nituen, baina, aitortu behar dut, baina lehenengo momentutik, hazen nintzen ezagutzen lehenengo inurriak, kriston konplizitatea, magia esango nuke ni, edo elektrizitatea, edo ez dakiz zer sortu zen gure artean, kriston indarra eman zidaten.
Hezkuntzan aurre matrikulazio epea zabaldu du ikastolen elkarteak eta ikastolen eredua gertutik ezagutzeko asmoz Leioako betiko ikastolara gerturatu gara. Ikusi. Ongi etorri gure etxera. Politak izaten dira eguneko lehen momentu hauek. Ikastolara hurbildu ahala, kolore, usain eta zapore bereziak somatu daitezke. Autobusak heldu eta txikiak laguntzen ditugu gelaraino eskutik helduta. Irribarretsu, goxo-goxo. Ikastola euskararen arnasgunea bihurtu nahi duten langileak dagoeneko zain ditugu. Zer proposamen berrirekin topatuko gara gaur? Betiko ikastolan konfiantzaren pedagogian sinesten dugu. Ume bakoitzaren berezko gaitasunak askatasunez garatu eta aberasten laguntzen dion pedagogia da geurea. Konfiantzan oinarritzen dena, bere buruarengan, besteengan eta inguratzen dituen horretan. Espazio euskaldun eta seguruak eskaintzen dizkigute txiki-txikitatik. Horri esker autonomia garatu eta eginez eta gozatuz ekiten diogu gure ikasketa prozesuari. Bai noski, bide hau ez dugu bakarrik egiten. Prozesu honetan aurrera egiteko, baldintza egokiak bermatzeko, familia zoragarri bat dugu ondoan, ikastolako langileak. Baina hau guztia ez da aurre hezkuntzan amaitzen. Lehen hezkuntzara heltzen garenean, hasitako ibilbideari jarraipena emateko material eta profesional bikainak ditugu. Euskal Herrian eta euskaraz sortutako materialak erabiltzen ditugu, kimu eta eki. Jolastuz, materialak manipulatuz, ikerketak burutuz, proiektuak eginez, lantzen ari garen hori ulertzen ari garela bermatu eta ikasten jarraitzen dugu. DBH-en eki proiektuarekin jarraitzen dugu. Konpetentzietan oinarrituta dagoen euskal kurrikuluma garatzen du integrazioaren pedagogiaren bitartez. Egoerei irtenbideak aurkitzen ikasi behar dugu. Ikasitakoa egoera berrietan transferitzeko eta baliatzeko. Benetako egoera esanguratsuen aurrean jartzen gaituzte egoera horietan behar ditugun baliabideak bilatzen, aukeratzen eta erabiltzen ikasteko. Baina gure ikasketa prozesua ez da geletara mugatzen. Kanpoan ere, hainbat ekintza hezigarri eta gozagarri izaten ditugu. Basora egiten dituzten asteroko bizitatxoa, jarduera fisikoa, eta gure otorduak. Literatur gauaren ondorengo gozariak, egun berezietako hamaiketakoak, eta eguneroko janari goxo-goxoa. Zenbat disfrutatu eta ikasten dugun jantokian ere. Bertako produktuak, herrian erositakoak eta garaian garaikoak eskaintzen dizkigute, baina garrantzitsuena. Maitasun eta kariño handiz prestatutakoak. Animatu zaitez eta zatoz gu ezagutzera. Etorri betiko ikastolara. Hasi da txotx denboraldia Hernanin eta Astigarragan eta garaiotan izaten diren masifikazio eta portaera desegokiekin amaitzeko asmoz kanpaina abiatu dute bi udalek gure etxean zaude zaindu lelopean, era berean gogora ekarri dute urte osoan dagoela sagardoaren kulturaz gozatzeko aukera. Txotx denboraldia hasi da eta horrek esan nahi dut datozen hilabeteetako larun batetan Hernani eta Astigarragako kaleak jendez lepo beteko direla, era masiboan. Azken urteetan bisitari kopuru handia jaso dute bi herrietan txotx garaian zehar, eta horrek hainbat ondorio dakartza, ez denak positiboak. Hori ala denboraldi honetan sagardotegitara doazen bisitari errespetuz eta arduratsu jokatzeko deia egin diete. Hernani zen Astigarragako udalek gure etxean zaude zaindu kanpaina bateratu abiatu dute. Datorrenari esatea, zatoz, gozatu, baina zaindu zazu. Zaindu zazu gure herria, gure kaleak, gure ingurua, gure kaleko altzariak. Jendearen zatera kargarriak dira sagardo eta sagardotegia eta hori positibotza dute udal ordezkariek, beti ere errespetuz jokatzen bada. Egun indarrean dagoen larun batetako eredua jasangarri ez izatera heldu dela osnartu dute eta aldaketak eskatzen dituela. Gakoa nolabait ere desestazionalizazioa izango litzateke, ez? Gure herrietan sagardoa txotx garaitik kanpo bizi daitekela ezagutzen dugu, eta nolabait ere denek elkarrekin mezu hori gure herrietatik kanpo Euskal Herri zen Euskal Herritik kanpoko herrietara eta herritarrei ere zabaldu nahi diegu, ez? Parrandako testu inguruan erasoetarako arriskuak areagotzen dira, eta beraz adierazi dute ez dutela jarrera matxistarik ez arrazistarik onartuko, ez da orokorrean herritarren elkarbizitzaren aurkakoak direnik ere, eta horien aurkako protokoloa martxan izango dutela. Orokorrean jarrera desegoki guztiak salatu nahi ditugun arren, bereziki eraso matxista eta arrazistei aurre egiteko
protokoloa berriro martxan jarriko dugu. Sexu erasoen aurkako telefono arreta koordinatua izango dute bi herriek, eta Astigarragaren kasuan sexu erasoen aurkako arreta presentziala ere eskainiko da. Otsaila eta martxoko ostiral eta larunbat guztietan egongo da arratsaldeko 6-tatik goizeko 6ak arte arreta telefonikorako aukera. Astigarragaren kasuan larunbatetan presentziala ere aurrez aurrekoa egongo da, emakumeon etxean egongo dira arreta hori eskaintzen. Beraz gogoratu, sagardotegiren batera joateko bazara gozatu esperientziaz, baina ez aztoratu ingurua eta zaindu ezazu. Itzulera eguna izendatu dute gaurkoa, Tortxurrok jaialdiko antolatzaiek aurtengo izango da musika eta elkartasun jaialdiaren azken edizioa, eta jaialdiaren akabera dela arrazoi hainbat urtez jo gabe egon ostean, propio azken Tortxurrokerako bueltatuko diren hainbat talde iragarri dituzte. Ikusi. Bueltan dira oholtza utzi zuten Euskal Herriko 3 talde. Agian txosnetan zuk ere hau abeskin dizu. Buitraker taldea da entzuten ari zarena. Metala eta elektronika uztartu zituzten. 80ko hamarkadan Iruñean 5 gazte hauek elkartu ziren eta 2000ko hamarkadaren erdialdean taldea utzi zuten. Arrasateko 2002ko punkoi musika taldea esaten badizut, ze talde datorkizu burura? 2011an urtebeteko etena egin zuten eta haien 10. urteurrenean disko berria kaleratu zuten. Oraindik ez dakizu ze talde den? Bai, Never Surrender taldeaz ari gara. Eta 3. taldeak marrazki bizidun baten izena daukala esaten badizut? Talde Oiartzuarrak goiz hasi eta goiz amaitu zuen bere ibilbidea. 2018an azken kontzertua eskaini zuten. Markesina honek pistarik ematen dizu? Uztailaren 24tik 27ra Tortxurroken ikusiko gara. Amaitu aurretik ezin aipatu gabe utzi Santa Ageda bezpera dela gaurkoa. Euskal Herriko txoko askotan ohitura dugu koplazarrak kantatzea makilekin lurraioa zerritmoa markatzeko, diru edo janari askean jantzi tradizionalekin eta kriseioa lagun. Bada efemeride honekin agurtuko gara gaurkoan. Bihar arte. Zure izanaren presentzia, zure izatea, zure zabela, hain nintzen zurea, zurrumbilo baten sartuta, eziotik ikusten zuri beltza.
Zergatik eskatzen hau zerbaitek Eta zendakoen beste jende bitxi bat dira tiraka Atzo entzona izan dut pisokiten zola magia Pisokiten zola magia Agian ez da itzaliko makina Zuk ez duzu baimena eta hau ez da aiena Niko dut aldapa niretzat errez ariketa Burua metxez bete eta horrian izkiatinatzen dut Ez dudala bukatu jabaketa orain ditzuk txona nahi duzu, yeah Nola iten aldoko arkira zenbatak arte gaur Euriari dubiak eginen dugu laster, ja ez da ini falta beti haiek dira Ni naiz esena gainean begira Zeroak iten dira, bisaia gainean begira Zertan ari zira, aurrean altan ari dira Gauntan bakarrik nizta, ez dakit zer egin Hor dira astapenetik, bukatuko dute enekin Hemen gira, lasai, bizpairu lagunekin Naiz haitut, baina emekin Kasu, joko bat iduridu Zira, barnean ikusten dut Gira, talentua sentitu du Nik hemengo musika beharko dut aldatu